Pasaden ostiralean, Fluor Festa ospatu genuen Amurrion, Gurasolagun programaren eskutik. Hasi aurretik, gela eta materialak antolatu genituen, dena prest egoteko. Parte hartzaileek bitzandetan banatuta, azalpen labur batez gozatu ahal izan zuten, haien irudimenari egan egiten utzi aurretik. Fluor margoekin, kamiseta zurietan apainketa politak egin zituzten. Ere bai, diseinu divertigarri eta koloretsuz margotu zituzten azala eta aurpegia. Arabako Euskaraldiaren giroarekin bat eginez, azken ekitaldi honekin agurtzen gara irailera arte. Mila esker Gurasolagunen parte izan zareten guztioi. Irailean ikusiko dugu elkar. Ez ahaztu gure sare sozialetan jarraitzea, ezer ez galtzeko.